Bueno, ongi etorri, beste aste bete Euskal Herriko txirrindulari ezberdinekin ezagutzen, profesionalekin hasi dugu urtea eta horrela jarraituko dugu zenbait asteetan. Badakizue, Euskal profesionalek denboraldi hasiera bikaina egin dute, garaipenak eskuratu dituzte, adibidez Diego Uriartek, Jon Barrenetxeak eta baita ere Urko Berradek, baina orokorrean euskaldunek maila oso ona ematen dute, eta baldin badago talde bat euskaldunak dituena eta Euskal Herria ordezkatzen duena Euskaltel taldea da, eta bagenituen gogoak ja Laboral Kutxako Uso Ostolaza izan ostean, Euskaltel Euskadiko txirrindulari bat izateko, eta sorpresa eman gabe, ze ja iaz eman zuen mailarekin ez da sorpresa, baina Iker Mintegi izango da aurten denboraldi hasiera politena egin duen Euskaltel Euskadin, eta bertara ekarri dugu, edo bertara ekarri gaitu berak hemen Altsasuko inguru hauetan. Kaixo Iker, egunon, zer moduz hasi denboraldia? Aupa, egunon, esatu duzun bezala, denboraldi hasiera polita izan da ez, egia esan, sortea agian ez dugula gure alde izan erorikoekin eta zulatuekin, baina egia esan nik uste denboraldi hasiera polita izaten ari dela, nire bigarren urtea izateko. Iazko lehenengo sentsazioen ostean, aurten ja dinamika ulertuago daukezu, eta profesional esperientzia gehiagorekin erronkak eta urtea hobeto diseinatuko zenuten. Nola planteatu duzue denboraldia, eta batez ere konten zaude orain artekoa egindakoarekin, hau da, planaren baitan junda? Azkenan urtez urte aurrera pausoak ematea da beti intentzioa ez, bai amaterrietan eta baita profesionaletan azkenan ikuste garrantzitsuna hori dela ez, urtez urte aurrera pausoak ematea eta ez estankatzea ez, eta gero aurten, ia da hori, azkenan profesionaletan urte oso bat egiteak esperientzia hori emate dizu eta bakizu nolakoak diren lasterketak, nola joaten nola entrenatu beharko duzun etxean, eta aurtengo intentzioa urtea indartsu hastea zen intentzioa, eta esan nik uste ondo hasi udala, da igual emaitza aldetik ez dela, ez direla emaitza hobeak iritsi, baita ere sortea pixkat kontra izan dugulako, baina egia sentsazioak onak izan dira, eta nik uste maila ere polita eman dudala. Emaitza gora bera, pasaren astean Jon Barrenetxeak ginela, zu ere hor zinen, Barrenetxeak etapa irabazi zuenean, zu esaldi horretan zinen, 6 kilometroren faltan eroriko horrek ukatu egin zizun aukera sikiera garaipenagatik lehiatzeko. Hori da, ez azkenean, asko bilatutako etapa izan zen hori, ez azkenean oso mundu guztiak zekin egun hortan esaldiak aukera asko zituela, hasieratik portu luze bat genuen, mundu guztiak arrabola egin zuen atera horretikan, tentsioa nabaritzen zen, eta egun hortan pozik nago, izandako sentsazioekin, izandako esaldian egotea. Horrelako esalde batetik, esaldian egotea eta etapa lehiatzeko aukeran egotea, baina gero egia da erorikoak pixkat pena rabia emate dula, baina egia da hor ikusi nintzela, eta horrelako gehiago etortzeko lanen jarraituko dugu. Sorte txarra ipatu duzu, zalantzari gabe sorte txarra da, kurbo batean, jakin gabe sartu eta batzutan horrelakoak gertatzen dira. Entzuten ari gara, taldearentzat sorte txarra bidelagun ohiko izaten ari dela lehenengo hilabete honetan. Azkenean hori da, nire erorikoa hor etaparen lehian zaudenean, gutxienez 6 lehenengoetan imar duzula, ez? Gero Adioz Murtzian ere zulatua izan nuen momentu txarrean, Gotzon erorikoa izan zuen, Txominek aurrekoan izan zuen erorikoa Galizian baita, ez azkenan nik uste sorte txar desente izaten ari dugula, ez, emaitzak ez direla esperotakoak izaten ari, taldearen maila polita izaten ari da, baina hori, gero emaitza kostatzen ari zaigu, zulatu batengatik, eroriko batengatik, odena delakoa, baina gu maila ona daukagula uste dut, eta horrela jarraituko gu. Taldearen maila inkluso batzutan kritiko izaten da, ze bazaudete txerrendulari batzuk, zu, Gotzon, Txomin oso ondo ari zaretela, Jon Agirrek maila ikaragarria eman zuen Figueira klasikoan, baina beste taldearen orokortasuna batzutan kostatzen ari zaigu eta Euskaltel taldea telebistan ikustea. Azkenan hori da, ez, azkenan batzutan ere nik uste pentsatze dela, ez, pasan urtean urte txarra izan genuen, ez zen gure urtea izan, eta hasieratik jendeari asko gustatzen zaio baita kritikatzea batzutan, eta ia da batzutan ere sorte txar horrek kentzen digula, ez, aurreago egotetik, baina gero hor egon behar da, ez, ere momentuan maila ikaragarria da pelotoian, gu maila ona daukagula uste dut, eta aurrera jarraitu beharko dugu, azkenean maila hori gero emaitzetan
ikusteko eta Maior Naranja aurrerago ikusteko. Aipatu behar da ere, denboraldia hasienetik gaur arte, orain martxora hasiera arte, lasterketa asko punto pro izan direla, beste gehienak punto bat, eta bakarra izan dezuela punto 2, izan zela lehenengo gunekoa, Morvedrekoa, Urko Berradak irabazizuna. Azkenean hori ere, zuentzat nabari esan behar do, mundu mailako talde honenekin ari zaretela, Emiritzekin, Astanakin, Bismarekin ere, eta horrek ere, taldea ikusteko zaitasuna izaten dela, onenak daudenean, eta batez ere gaur egun ikusten dugun bezala, Emirates taldea, are zailago izaten da, eta zuek ere zuen egutegia eta zuen lasterketak behar dituzuela maila apalagoakin. Bai, azkenean ja ikusten da, World Tour taldeak ja ez dira etortzen lehen bezala pasatzera, Emirates etortzen den lasterketa baitkoitzan eske 4 txirrindulari dazka irabazteko, World Tour guztiak Astana, Kriston denboraldi hasiera egiten dabil, puntuen talde guztiak gabiltza, puntuen bila, eta txirrindulari 10 lehenengotan baldin baituzu ondo, 3 baldin baituzu hobeto, eta azkenean talde guztiarekin erortzen dira ja lehenengo egunetik. Eta orain, estatuko egutegi hori pixkat amaitu denen, orain kamino eta gero, orain, taldearentzat inkluso presio gutxiago, estatuan lehiatzea, ez Euskal Herrian bakarrik, estatuan ere, presio gehiago exigitzea, gehiago begiratzen dizute, orain taldea Belgika aldean dago, gero inkluso Taiwanera jungo dira, tokatuko da pixkat lasaitasun, apaltasunakin ibiltzea, eta hor, si akaso, lasaitasun horrekin ere, emaitzak suabe-suabe, baina etorreko dira. Bai, hori da, azkenean nik uste esan dudan, sorte txarra asko izan dugu, gero igual baita aldaketa asko egon dira taldean, material asko aldatu dugu, txirrindulari berri asko etorri da, azkenean horrek ere behar du denbora nik uste daen aurrera joateko, nik uste maila ona polita dugula eta azkenean gauzak ondo eginez gero, azkenean etorriko dira, zu gauzak ondo egiten dituzunean lehen edo berandago, baina azkenean iritsiko dira emaitza horiek eta aukera politak dira dibez Taiwanekoak, beste Belgikan dauden klasikak, azkenan puntu asko banatzen dituzten klasikak dira, egun bateko lasterketak, eta zergaitik ez taldea ja hor bere tokian ikusten hasi. Aipatzen zenuen ere jende desente etorri dala, baina guk ezagutzen dugunetako gutxi, hau da, afizionatutik Txernori bakarra pasada urten, egia da Jon Agirre etorri dela, Euskalduna ere, baina taldeak bai, argi du duela urte asko, baina geroz eta gehiago nabari da puntuen eromen hortan kanpoko txirrindulariak, David Decker, Luis Sutton, baita ere aipatu dezakegu Dani van der Duk etorri dela, horrelako txirrindulariak etorri dira eta etorri dira puntuak lortzera. Bai, hori ez, azkenean gaur egun txirrindularitza horretara dago bideratua ez, azkenean puntuen lehia hori horretan egon beharra duzu ez, bestela ezinezkoa da mundu honetan jarraitzea. Ona den edo txarran ez dakit, hori luzera ikusiko dugu ez, baina azkenean horrek emate dizu hori kanpora irten behar izatea, jende azkar gehiago igual talde hau beti eskalatzaile asko izan ditu, eta guain sprinterrek eta jende azkarrak balore asko irabazten ari du ez, puntuen asuntuarekin, eta horretara dago bideratua txirrindularitza. Hori bai ikusten dela argita gari, jende azkarraren aldeko apostua egiten dela, David Decker bide argirena da, baina baita ere Andoni Lupe Betxuko, etxeko txirrindularia, baina ere Xabier Berasategi, ikusi dugu hemen Xabier Berasategi igoretan ondo ibili daiteken txirrindularia, baina bain profesionaletan ikusten da abiadurako egunetan bere apostua egitea duela. Eta zuek nun garatzen zarete, ze puntuen lehia hortan, zuek ere nun baiten egon barzarete. Bai, azkenean puntuen lehia hortan zailaz, azkenean Andaluziako itzuli batean zaude, eta 10 lehenengotan iten ez bali baduzu, 5 puntu dazkazu. 16 garren itea edo 25 garren itea berdina da, 5 puntu dazkazu, eta 5 puntu azkenean ez da sprinter batek klasika batean lortu aldituen 40 puntuak, 60 puntuak ez, azkenean eskalatzaileek gure tokiara bilatu beharko dugu. Klasika gorrak ere baliatu beharko ditugu ez, puntu horiek lortzeko, eta azkenean horretara bideratua txirrindularitza. Taldearen helburua argi eta garbi izan behar du lehenengo 30etan egotea. Momentuz, urrun daude. Bai, hori da ez, azkenean 30 lehenengotan egotea da ezarri duten bai uzi jarri duen eginkizuna eta baita taldeak nahi duena, azkenean talde profesionala gara eta nik uste hor egoteko almena badugula eta egia da hori, azkenean urte hasiera kostatzen ari zaigu ez, puntuak bilatzea, azkenean agian azkarrenei ezaie atera emaitzarik onena, gero eskalatzaileek ere zorte txarra izan dugu, gero azkenean oso zaila da Andaluziako itzuli batean, UAek 4 txirrindulari sartze ditunean lehenengo 10etan, oso zaila da gero puntuak bilatzea, baina nik uste hori gauzak ondo eginez eta azkenean zuzendari berriak dauzkagu, material berriak, txirrindulari berriak,
Dena bere martxan hartzen duenan ikuste ja emaitzaketako dira eta aurrera pauso hori emango dugula. Eta aurrera pauso hori, siakaso etorri behar da batez ere punto bit lasterketetan, hor bai puntu gutxiago daudela, baina maila apalagoa izanez, hor dago erronka. Eta batez ere, ikusi dugu Burgos adibidez, Asian ibili dela guain hasieran puntu pila bat bildu dituela, baina batez ere, horrelako lasterketetan, paletan, Sarjan ibili da, Asiako txapelketetan, Omanen, hor lortzen dira puntuak. Bai, hori da, ez azkenean txirrindularitzak hori, azkenean Europan talde guztiek joten dira guztiarekin, Asian egia da, egian talde apalagoa eramate dutela, bidai luzea direlako eta eta azkenean horrelako lasterketetan baliatu beharko ditugu gure benetako aukerak puntuak atatzeko eta horretara dago bideratua txirrindularitza ez lehen agian talde guztiek kultur lasterketetara beraien talde hoberena eramaten zuten eta orain agian talde askok beraien txirrindulari hoberena turrera eraman beharrean beste lasterketa batzutara eramate dituzte puntuak atatzeko bakarrik. Eta gertatzen da, helburu horren baitan, badituzuela orain segituan 3-4 aste barru izan behar direnak, taldearen helburu nagusienak, alde batetik Katalunia, lehenengo World Tour lasterketa, eta gero Euskal Herriko itzulea. Hori bai dala, taldearen muina urte osorako, batez ere jakin da urten Vuelta a España, printzipioz errelebo horrekin ez litzatekela tokatu behar Euskal Herriko itzuleari begira, gainera, Nafarroko etapa, esprinterrentzako etapa da, ez da zurea izango, baina bai badaudela etapa politak. Azkenen Euskal Herriko itzulia guretzako etxeko itzulia da, gure Marea Naranja bertan dago, gu etxean gaude, eta azkenean urte oso beraie gure atzetik ibiltzen dira, eta etxean dauzkagun lasterketa, bai Euskal Herriko itzulia, eta baita Indurain saria aste hortan Euskal Herriko txirrindularitza astea dela, ez? Ahalik eta hoberen egin beharko dugu, alik eta prestatu nahi iritsi beharko gara, azkenean beraiei baita ere hori bueltatzeko ez beraiek urte oso emate dute gure atzetikan, baita babesleak, etxeko babesleak, eta azkenean alik eta maila honenean iritsi beharko gara, beraiei hori bueltatzeko alden moduan errepidean. Lehenago Katalunia izango da, aipatzen genuen maila handiko lasterketak egin dituzuela, partaide handiekin, baina Katalunia eta itzulia are gehiago izango dira. Taldearen helburua zein izan behar du hor? Agian pixkata hastea puntuen borroka hortan, sailkapen nagusiarekin bai, baina batez ere erakustea maiota. Hori da, azkenean goltur lasterketetan, lasterketa guztietan goltur asko baldin badaude eta maila handia baldin badago, goltur lasterketetan 18 taldeak daude, beraien talde honenak erakartze dituzte gehienetan, eta azkenean taldean ikuste maiota erakustea, eta gero adibidez Nafarroko etapan esprinterrentzako etapa izan da, zergatik ez aberasturi edo deker edo tortzen den esprinterra hor aurrean ikustea, ez? Azkenean pasan urtean Espainiako itzulian aberasturi ikusi genuen, irabazteko gertu egon zela, kapazitatea badaukala erakutsi dut, eta zergatik ez baita ez bakarrik esalditan pentsatu, baizik eta baita ere emaitza on bat lortzea pentsatu. Eta Iker Mintegi nongoa, Katalunian, Euskal Herriko itzulian, Indurainen, ez dakit egutegi zera aurreratu dezakezun? Printzipio etxeko lasterketak egingo ditut, ez? Indurain pasan urtean baita inun, asko gustatu zitzaidan, eta gustatuko litzaidake ondo egitea, eta baita itzulia gustatuko litzaidake ondo egin alizatea. Indurain denok esaten dutela dara Zilozunzarren luzetxo bat, eta maila pixkat handia horrekin. Azkenean asko aldatzen da, ez? Asko aldatzen da, tentsioa egotea azkenean goltur talde asko aprobetxatute, ez? Gero itzulia dakatela, talde gehienek berdinak horritzegu, eta azkenean etxeko lasterketa errepideak dira, entrenatzen egunerokotasunan pasan alditudan lasterketak, eta polita izatea baita errepide ezagunetatik ibiltzea. Ibilbidea, mutxo gora bera jakinda biena, ez dakit, batez ere Euskal Herriko itzuleari begira, baina Indurain ere izan daiteke non dakazu fokoa jarrita aste horri begira. Dena, ez azkenean taldearentzat oso aste garrantzitsua da, etxean gaude, etxean maiota erakutsi beharko dugu, alden emaitza honena lortu beharko dugu, eta azkenean inoiz ez dakizu ez, noiz izan dezakezun aukera, zergatik ez Euskal Herriko itzulean irabaztea oso zaila da, baina zergatik ez esaldi batekin, maiota erakustera joan beharrean esaldi bat hartu, eta zergatik ez helmugaraino iristea, o Indurainen alik eta emaitza honela lortzea. Xakaso, agian aposta egin behar dugu, behazainen etapa hon bat eginez gero aldazkan pintxoa konbidatuko gaituzula lan hori, ez? Hori itzulia eta gero izango da, itzulia arroza eta atuna jamarko dugu. Eta gero, nola planteatzen duzu? Neon profesionala zea, 2 urteko kontratu hori, zuk ere beharko duzu eta asmoa izango duzu, zeure burua erakustea, berritzeko, edo gora begiratzeko. Azkenan nik horretan ez dut gehiegi pentsatzen, egia esan nik uste
lana, lehen esan dizudan bezala, aurrera pausoak eman beharko direla urtez urte, eta horrek gero ekarriko dizula lanak ondo egiteak eta aurrera pauso horiek ematea ekarriko duela gero hori berritzea, o kontratu hobeago bat lortzea, o dena delako ez, baina nik uste garrantzitsuena dela aurrera pausoak ematea, lasterketetan geroz eta emaitza hobeak, errendimendu hobeago bat eman alizatea, eta aurten kontratu bukatzean berritzea eta ahalik eta kondizio berenak lortzea. Errendimendu hori hobetzea aldera, zer da aldatu da Ikermintegi Lazkaon irabazizuna duela 2 urte eta erdi eta orain dagoena? Azkenean urteak emate dizkizu ere ez esperientzia bakarrik baizik eta hanketan kilometro gehiago dituzu, urtez urte hobeto asimilatzen duzu intentsitate kargak, ez adibidez agian hor afizionatutako azken urtea inuenean agian aste luzena 20-22 ordu iten ditun, guain 20 ordu itea normalena izatea astero, ordu gehiago ite dituzu, eta azkenan hori da nik uste egin beharko den aurrera pausoak, ez? Azkenan 18 urterekin nik uste ez gaudela prestatua, gehienak ez gaudela prestatuak 20, 25, 28 orduko asteak egiteko eta asimilatzeko, ez? Nik uste hori urtez urte pixkat aurrera pauso horren bila egin beharko diren gauzak direla, ez? Hori urtez urtek pixkat egin entrenatu, pixkat hobeto asimilatze duzu, eta azkenan gorputzak ere gutxinaka hori asimilatzean aurrera pausoak emate ditu. Eta nora begira dago, danei egiten dari garen galdera da ia, nora begira zaude, ze txerrinduari gisa edo non egoneko zenuke urte batzuk barru, supongo, World lasterketetan lehian, baina zen txerrinduari mota, Pogačar esatea erraza da, baina hori biderazina izan daiteke. Ez, azkenan ni askotan pentsatut txeko txerrindularitan, ez? Gaur egun ikuste da txirrindulari asko juvenietatik zuzen pasatze direla eta irabazten daudela, eta ni ez naiz horrelako txirrindularia, ez, ni gutxinaka doan txirrindularia, lehengo txirrindularia esan daiteke, ez, eta azkenan etxan dauzkagun Pello Bilbao, Jon Izagirre, Gorka Izagirre eta holako txirrindulariak gutxinaka aurrera pausoak ematen jundirenak, eta azkenan lasterketen lehian eta oso golturrean oso maila handia ematen duten txirrindulariak direla, ez. Beraz, batzuekin ez bezala, batzuk badirudi bere aurpegi onena erakusten dutela juniorretan, zure asu txikian sukaldatutakoa izango da, eta urte batzuk barru Ikermintegi onena ikuste espero dugu. Hori da, ez azkenan ni adibidez, juvenietan ez nuen ez da lasterketarik irabazi. Eta gaur gaur egungo txirrindulatzen ni agian ez nintzen ez da txirrindulari profesionali izango horrelako errendimendua, ez nintzen gaizki biltzen, baina gaur emateu juvenietan 10 lasterketari batzen ez balin badituzu eta kontinental talde batera pasatzen ez balin bazara, ja zarela txirrindulari izango, ez? Eta azkenean nik uste gutxinak egin beharreko bide bat dela, ez? Bakoitzak bere bidea egin beharko du, hori argi dago. Eta azkenean nire bidea gutxinaka aurrera pausoak ematea da, nik uste lortzen ari dudala, ez? Urtez urte pixkat hobetzea, pixkat aurrera pauso bat ematea, pixkat hobeto egotea, eta azkenan etorkizunera begira hori da aurrera pausoak ematea, eta ahalik eta urte gehien egotea hemen, txirrindularitza mundu honetan, eta ahalik eta maila handiena ematea. Etxaingurun badituzu ala ere zu ez bezalako adibideak, inkluso Burundatik pasatako jendea, oso laster profesionaletara edo profesionalismora bidean dagoela, Igorrek urte bakarra iraun zigun afizionatutan, Iker Gomezetaz ere aipatzen da oso laster pasako dago dala profesionaletara, Ibai Azanzere, horrelako adibideak Euskal Herrian geroz eta gehiago dira. Bai, azkenan Euskal Herrian eta txirrindularitzen mundu guztian, ez gaur egun hori da, eskemateu amaterretan, sub-23 urtetan pasa ez balin bazara galduta zaudela. Juvenietan prestatzailea, nutrizionista, representantea eta talde goltur baten deiaz balin baduzula, galduta zaudela. Nik uste hori ez dela horrela, ez? Gehien bat hemen Euskal Herrian beti izan gara gutxinaka jungaren txirrindulariak, eta egia da gaur egungo baliabideekin txirrindulari asko goizateatzeko aukera izan dezaketela, eta ikusten da Igorra adibidez nola ondo moldatu den eta aurrera pausoak ematen ari den, baina beste batzuei gehiago kostatzen zaigu eta gutxinaka egin beharreko bide bat dela. Bukatzeko galdetu nahi duzun, Euskadi Fundazioaren azken txirrindulari elkarrizkatu genunean, Uso Astolazak denboraldia hasi berritan, berak oraindik ere lehiatu gabe, esaten zigun taldeak aldaketa asko izan dituela, arropa, bizikleta, autoak ere dana edo ia aldatu da, eta esaten zigun aldaketak beti ondo joan daitezkela, baina denbora behar dutela bete bat pasata eta zuek muntien taldearen ikuspegiarekin nola ikusten dituzu aldaketa hauek, bizikleta berria, arropa berria, batez ere bizikleta, hemen kurioso eta txirrindularitza zaleei interesatuko zaiela.
Egia esan oso ondo ez, esan dizuan den bezala lehen ere, aldaketa asko egin dira, eta nik uste aldaketa horiek ere prozesu bat behar dutela ez bakarrik materiala, baita ere zuzendari berriak etorri dira, txirrindulari kanpotarragoen arte izan ez ditugunak, hizkuntzaren asuntoa ere bat arte, eta nik uste horrek denbora behar duela bere maitza onenak ateralizateko, baina egia esan materialarekin ni oso pozik nago, txirrindua egia esan oso ondo doa, jende asko esatezun, marka txikia izan da, egia esan txirrindua oso ondo doa, gero kanbioak eta berdinak eramaititu, ez? Jendeak agian ez daki, baina 3 marka daude kanbiotako, Serran, Shimano eta Campagnolo, eta horien baitan multu zaretetan. Eta azkenan guk durazea daukagu, tope gama daukagu, gurpilak oso deda, kubierta Vitoria berdinak dazkagu, seginak segi Italia, nutrizioa urten ere Nutrinobesekin hasi gara oso produktu ona dutela, arropa gu, zesanik ez ere, World Tourrean urte pila eman dituela, ez, eta azkenan ni egia esan pozik nago materialarekin, daukagu material guztiarekin, eta azkenan hori da, ez, azkenan ere prozesu bat behar duzu gutxinak hauitzeko guztira, baina nik uste material ona daukagula. Eskerrik asko Iker, tarteagatik, espero dugu elkarrizketa gehiago egin behar izatea, seinale ona izango da, dana ondo dijoala, eta horren arte, zuei beti bezala eskerrik asko elkarrizketa hauek ere ikusteagatik, eta jarraituko dugu Euskal Txirrindulari profesionalen iritziak eta esperientziak pilatzen. Eskerrik asko, eta horren arte. Eskerrik asko.